Bai, ze orduan eskonduten zirenen neskatuak ekartea hon igual kuartuko arreoa, ez da? Arreoa eta lagunek eta jente erakusten zer garo arreoa eta lehen daude. Bai, orduan arreoa erakutsi ditzen zan? Bai, erakusten laguntan. Zelan izaten zan hori, ba? Laguntun zen gurditan edo, egiten duden eta laguntan eta lagunek danak ikusten arreoa zer garo. Nontze barriteko. Bai. Zelen arreoa neskatuak preparatea hon normalen, ez da? Eta zer izaten zan arreoa, zer eroten zan arreoan? Esango zute, kuartu lehenagoa baldiara eta armarioa, eta kasiak gure bade funtiak. Eta oia, ogazen duen oia, kesio zen arreoa. Eta gero erropia. Berantzako errope, ez da? Berantzako eta oiantzako. Bai. Linizko horrek zerak eta... Ixerak eta... Errezelak horreko zentzatu zian. Errezela zer izaten zan? Oian, ogazeru duen oio arroetan imitzeko, ez da? Bueltan imitzeko. Errezelak? Bai. Eta horre zer izaten ziren telaskoak? Bai, telea eta telona. Eta gero lan borlatxuek intzeta hori.